Bat esatik ginoen, esa era erraxateazen eguna, kanpoen uso, etxin otxo. Eta hemen bazan bat, Bartolo, bate erdiaz ez zekilena. Eta beti izaten zuen Bartolo, eta zakabien zorue, konzesio batko Andre Maio bak eziben nondan. Ermitia. Bai. Handi goro baserri joi. Garmendia. Orzain azana, ordu bezan Garmendien baserri. Uraitzen zituen izpire, gilek, sarrak, eta han jotezien bin eskazar eta mutilizar bat. Gregorio, Pilar, Maritxo. Eta Maritxo, bai. Eta Gregorio zan oso celebre. Fuerga gutxe egiten zituen, gitar akordillo txar bat egitar. Jotzen zen, kaskainetako zesaten dugu. Bai, kaskainetak. Zaragozan da jotzen jibio baino. Eta soroa zakan haitxun hone Bartolok arren inguen, amerginean Andre Maiarren ondoen. Eta izan forran, Jatxi Gregorio eta egunon Bartolome! Esan da biak, eta nik esaten bat tiri Gregorio me? Ezakinen zazpiola Bartolome. Hori bat celebri ezan, eta besti hori ez kontatzen dezuna ezakizu. Andre Gile... Unen nuku ezagan Andre Gile Gregorio celebri horrek. Irusen irizi emotez. Bai, Santiago hori. Hori Gregorio iruela. Andre Gile ezen unen nun. Eta itxosagillo oinelien. Oineli bat izo zer da? Orinala hori. Hori itxosagillo. Gilean ezan da. Arren txistik asko die. Esaten zituenak. Beti guaiz gakorratuko,